ez dugu ikasi agian sentimenduak irakurtzen, edo orduan, ez dut ulertu hori segituan dator, niri ere bai, ezagutzen ez duten beste arte disiplina batzuk begira jartzen balima naiz. Baina ikasten ari naiz eta lantzen ari naiz, pixkanaka gauza gehiago ikusiz ere, hori azkenean naiz eta ez ulertu uzten burua txurian edo esango genuko bezala, eta pentsatu, zerbait aldatzen ari zait, naiz ta ona, naiz ta txarra izan, ze ari zait, sentimendu bat sortzen ari zait, desberdina naiz ni teatrora sartu naiz denean eta atera naiz denean, orduan gehatzezea, xamurtasun horrekin, zerbait aldatu dit, oraindikan ez dakit gestionatzen eta kanporatzen, baina badakit zerbaitek klik egin ditela, eta asko gustatzen zait gaina hori, atera eta etxean berriz ikusi detena gestionatzea. Ez bakarrikan buruarekin, baizik eta sentiarazina oso hartua egon naiz edo kriston negar gurea eman dit, edo gorrotatu indet, edo zer gauza, baina aldaketa hori sentitzera irikita egotia da niretzako garrantzitsuena.